saustenienia guztoko jaten korritzie, ilusio handize osten. Da, esan otzen pentsauko nabela, baina harri neuken baietz. Da hori, urteko helburue alik eta gehienik ez bizikletan. Denboraldize oso ondo hasi dugu, Semana Valentzianan eta Volta Valentzian hasi gendun, eta bertan egize esan oso emaitza politxe lortu gendu zela, bai Nikolda Agostinegaz gorantza, 3. sailkatu zan Gaztien sailkapenien, eta gero Sandra Alonsok be top 10 bat egin zaben, eta guretzako hori oso garrantzitsue da. Eta etorkizuneri begire, gaur albiste poli bat emon alizen dugu, emakumeen Italiako giruen egoteko gonbidapena lortu dugu, eta guretzako hori oso garrantzitsue da, ezta. Durango emakumeen bira eta Donostiko klasikiekaz batera, lasterketarik garrantzitsuena da, eta ilusio gehien egin dozkunek bertan egotia. Guretzako giroan parte hartzea da oso importante, nik uste dut urteko gauza importantiena, Durango eta biragaz batera. Eta egize esan oso zaila da inbitazio hori lortzi, eta gauz oso pozik dekogulako inbitazioa joeteko.